pasos en un camino plagado de sombras y contando muy poco tiempo. Son momentos excepcionales, que requieren medidas excepcionales. Iruditzen zait, hori erabakiak nahiko berandu hartzeko joera egon dela. Hemen Gasteizen guztiok genekien duela aste bete, baino gehiago, biarte esango nuke, gaixotasuna kaletik zebilela, inongo kontroli gabe, neurriak uste dut berandu etorri direla, eta gero bueno, neurriak etorri denean, bat gauza beste modu batean egin zitezkela. Eta. Uste dut, krisi honek sistemaren kostura asko saltatu edo buskatu arazi dituela. Eta. Alde batetik osasun sistema bera ikusi da, kasuak gorantz egin duten neurrian edo momentuan ikusi da erresilientziarik edo erresilientzia edukitzeko malgutasun nahikorik ez zutela, material faltak, oe faltak eta horrelakoak ikusi ditugu, ezta? Ze azken hamarkadan osasun sisteman eta egon diren murrizketaren ondorioa ere bada honi eusteko gaitasun falta, ekonomikoki ere, ez bakarrik osasun gintzaldetik, ekonomikoki ere ez geundela bat ere prestatuak honi aurre egiteko. Eta horren ordaina edo horren faktura ikusiko dugu nolakoa etortzen den, baino argi dagoena da faktura oso handia izango dela, ez da. Ze momentuz ikusi ditugu, bai Espainiar Estatua eta bai beste bat Estatu Europar Batasunean, da diru asko jarriko dela mailaren gainean, eta gero ikusiko dugu diru hori noren bizkarrera etortzen da, ezta. Baina lehendabiziko pista badaukagu eta da austeritate fasea edo austeritatearen logika amaitu dela. Ze aurreko krisian, 2008ko krisian, austeritateak baldintzatu zuen berroneratze fase guzti hori, eta hemen klase interes oso argiak egongo dira. Hau da, herritar xeak alde batetik eta kapital handiaren mundua lagun bilduz esatearren beste alde batetik, baina badago beste elementu nik uste dut garrantzitsu bat, eta da hemen publiko eta pribatuaren arteko esfera horien inguruko eztabaida berri eta berritu bat etorri da, non hiritargoaren gehiengo oso handiak argi ikusi du sistema publikoaren eta publiko indartsu baten beharra. Beraz, orain arlo klabeak diren hainbat lekuetan, zaintza eremuan, osasungintza eremuan eta horrelakoetan, nik uste dut botereak zain izango duela 2008an aplikatu zituen errezetak zergen inguruko eztabaida bat ekarriko du, ea zergak nola eta zergatik ordaindu behar dituen, eta hemen ere tentsioak etorriko dira, eta nik uste dut eta laburbiltzeko esango nuke, egon gaitezkela aurreko 2008ko krisiaren bigarren olatu baten aurrean, non gutxien duen jendeak oso gaizki pasatzen duen, edo indar nahikorik antolatzen den birbanatze diruaren eta boteraren birbanatze masibo baten aurrean egon ote gaitezkela. Ze globalizazioa hau ere bazen, ez, azkenean, gaitz edo gaitz honek edo kolpe txiki batek eragin izugarria egin du sistema osoan nion bezala, ez da. Arazoa globalizatu egin du eta sistemak duen erresilientzia falta, malgutasun falta, kolpe bat jasateko gaitasun falta agerian gelditu da. Eta aspaldidanik esaten ari gara krisi klimatiko baten aurrean gaudela, bizi gara sistema batean non ehun produktiboa eta ekoizpena eta zelebrazioa den nagusi, eta horrek gure eredu produktibo honek sortu duena da krisi klimatikoa, hau da gure metabolismoak, gure gizartearen metabolismoak kutsadura gaitasun handia duelako, ezta. Adibidez, gure hipermugikortasunak ez du batera laguntzen klimaren inguruan eta horrelako hainbat kontu, ezta. Krisi honek ere badu migratzaileentzako eta errefuxiatuentzako beste kezka esparru bat, eta da
krisiari aurre egiteko programa ez hau da nazio estatuek edo fronterak mugatzeko tentazioak izan dituztela eta ejekutatzen ari direla, ezta? Eta horrek ere beraiekiko arazoak ekarri ditzakela, ezta? Zelenagotik ere, adibidez, Turkia eta Greziako muga baldin bazeuden arazo hauek hau orokortua gelditu daiteke Europa osoaren mugekin, ezta? Gainera, gauza oso paradogikoak izan dira, ze normalean Europak joera zuen inor sartzen ez urteko, eta orain badirudi virusa dela eta aldebikotasun batera iritsi garela eta beste estatu batzuek ere guri mugak itxi dizkigutela, ezta? Ikusiko dugu, ze hau espero dezagun, aste batzuetako kontua izango da, hilabete gutxietakoa edo zein kasutan, baino ez den geratzen tentazio hori mailaren gainean eta gure mugak lehenago zeuden baino oraindik ere itxiagoak geratzeko, ezta. Nik uste dut horre ere indarra jarri beharko dugula, atentzioa jarri beharko dugula, baino arriskua behintzat hor dago.